Tarte hau Tolosako Udalak babesten du. Bueno, hasiko gera, eh? Bai, momentu bat, Begoña, arratsalde on denori. Ze osoko bilkura aurretik Tolosa Lotzeneko batzar unibertsala izan dugu, ezta? Batzar unibertsala, baina aurretikan elkarretaratze bat egin dugu hemen Plaza Zaharrian eta hasi baino lehenago aipatu nahi nuen. Ez dala hilebete, berriz ere beste elkarretaratze bat izan gendulako baita ere plaza honetan bortxaketa bat salatzeko. Aho batez, egoera lazgarri hauek salatzea importantea da, eskertu nahi diot Tolosako udalari eta alkateari bereziki Tolosara etorri izana eta baita ere Tolosa Ibarra, esan dut Tolosa. Ez, esan nahi nuena da, eskertu nahi diotela bai Tolosako, ui, barkatu, ez? Nik nire buruai, eh? Ibarrako alkateari eta baita Ibarrako emakume taldeari eta baita ere Tolosako emakume taldeei, hemen danak elkarrekin, kontzentrazio hori egin izana, ez? Gero beste alde batetik, Lore Agirrek ezin du etorri, eta Begoña Tolosa gaixo dago, indarra berreskuratzen ari da. Seguru nago telebistatik osoko bilkura jarraitzen arituko dala, beraz, luzatu nahi diot besarkada bat denon partez. Eta joan bai, Begoña nahi duzunean. Bai, neri ez zegokidana hasi naiz egiten ba. Lehendabiziko puntua ondorengo akta onartzea, 2018ko apirilaren 24ko ohiko osoko bilkurako akta. Begoña, hor, osasun, azkeneko puntun osasun bi bozketatan, aldeko botoa eta aurkako kontrola, boto guztian dago jarrita. Ai, barkatu, eh? Ah, bai. Bitan. Bai. Bai. Barkatu hori zatu zaigu. Hau da, 31. orrian? Bai. Orduan izango da, bai, ba, barkatu Cristian, hor, orduan lehenengo bozketan izango zan, aurkako botua, pentsatzen dut, eta bigarrengo bozketan izango da alde. Listo, eh? Bueno, aho batez orduan? Bai, zuzenketarekin, eh? Bigarrengoa, hau bai izango litzatekeela Tolargi soziedade mugatuaren, batzar unibertsalaren, paperean, kasu honetan, udal batza plenoa da, baino kasu honetan funtzioak izango lirateke, Tolargi soziedade mugatuaren, batzar unibertsal gisa, eta da 2017ko ekitaldiari dagozkion urteko kontuen onarpena. Bai, kontuak administrazio kontseiluan aurkeztu dira, ez dago aldaketarik, ez zegoen orduan eragozpenik eta ez baldin badago orain ere, bozketara pasako gineke. Aldeko botuak, aho batez onartu dira. Hirugarren puntua, Tolosa Lotzen Sociedad Anónima, soziedade publikoaren desegitea eta likidazioa onartzea. Da, administrazio kontseiluak eta batzar unibertsalak egindako proposamena onartzea. Bai, zerbait aipatzearren, Tolosa Lotzen sozietate publikoa sortu zan 2009garren urtean, urte hartako irailean, eta berez sortu zan urte hartan bertan onartu zen Tolosako hiri antolamenduko plan orokorrak aurreikusten zituen hirigintza lanak kudeatzeko. Azken urtetan ez du inolako jarduerarik izan, eta legez ezin direlako justifikatu, gaur egunean defizitarioak diren sozietateak, berau desegitea eta likidatzeko erabakia hartu zan. Bai administrazio kontseiluan eta bai, batzar universalian. Importantea da esatea bai balantzeakin da inbentarioarekin ados gaudela danak, eta lehen hartutako erabaki hori orain udal, batzak bere egin behar duela, ez? Onartu egin behar du, bai. Ez, gutzako ados eta poztekoa da Tolosa Lotzenen desagerketa edo disoluzioa ematea. Ez gea inoiz izan sozietate tipo hone eta modu honetakoen gustoko. Argi izan dugu beti sozietate hauek administrazio publikoak eskaini beharreko gardentasunaren kontra dijoaztela, opazidade bat eman izan du diotela sozietate edo administrazio publikoak daukan publikotasun hori ilundu izan du dutela. Iruditzen zaigu betidanik izaera pribatuari erantzuten ziotela eta guk izaera publikoa dugula, beti egongo gara erakunde mota honen kontra, Tolosa Lotzenen kontra bereziki. Iruditzen zaigu gainera, Espainian sozietate hauen izenean administrazio publikoetako zenbait lagunek oso modu desegokian kudeaketa oso kaxkarrak egin dituztela, kontrol publikotikan kanpo, nahiz eta publikoak izan ehuneko ehunean, eta horregatik pozten gea, disoluzio hau gaur hemen aho batez guztion artean eman dela. Bai, ez pixka bat argitzearren, sozietatea publikoa da, 100%, zuk aipatu duzun bezala, ez zait iruditzen, alderaketa egin daitekeenik Espainiako beste hainbat herrietan gertatu dian, kasuekin, Tolosarekin, ez da? Nik uste dut bere garaian erraminta importante bat izan zirela udalentzako, eta bere funtzioa bete zutela. Gaur egunean legez, funtzio hori, egitea ezinezkoa da, legeak aldatzen direlako, eta, baina funtzio hori betetzen ez dutenez, guk ere ados gaude orain iraungitzea eta desegitea dela, egokiena. Bai, bueno, orduan aldeko botuak. Aho batez onartu da. Hurrengoa, laugarrena, kirolerako diru laguntzak erregulatzeko ordenantzaren aldaketaren hasierako onarpena. Bueno, kaixo, arratsalde on guztioi. Legeen aldaketen ondorioz, kirol ordenantzetan, bai ordenantza espezifikoan eta bai lau eranskinetan, hau dira kluben egiturak, eskola kirola, jarduerak eta igeriketa kanpainan, aldaketak eman behar izan ditugu. Gehien bat, aldaketa gehienak izan dira diru laguntzen ordainketan, non, gehienez aurreko urtean jasotako diru laguntzaren 50% jasotzeko aukera izango da aurrerakin moduan. Aurten edukitako, arazoak era batean soluzionatzeko eta berriz ere ez gertatzeko, ez. Ere, diru laguntzen irizpidetan, baldintzatan eta bere kontrolaren, aldaketak emango dira, eta esan nahi nukeen gure jarrera arazo gero eta gutxien egotea eta dena modu hoberenean, aurrera joatea da. Mila esker. Orduan aldeko botuak aho batez onartu da. Bale. Bosgarren puntua, enpresen lehiakortasunerako diru laguntzen ordenantza espezifikoaren hasierako onespena. Bai, pixka bat argitzearren puntu hau. Tolosako garapen ekonomikoan industria sektoreak duen garrantzia ukaezina da, ez? Gehien bat enplegu sortzailea dalako eta gainera kalitatezko, enplegua delako iraunkortasunari eta egonkortasunari dagokionez. Azken, garapen ekonomikoaren batzordean aurkeztutako azken enplegu planekoemaitzetan, sektore honetan, egindako, sortutako enpleguak, behin enplegu plana bukatu ondoren, oraindik mantentzen dira 80ean, ez? Herriko enpresen izaera zein den ere oso jakina da, eteak dira, enpresa txiki eta ertainak dira, eta metal mekanikaren arloari lotuta daude. Industriaren eskumena erabat jaurlaritzakoa izanik ere, bai eskualde mailan Tolosaldea Garatzenen bitartez aurkeztu duena aurten, bigarren lehiakortasun plana, eta bai hainbat udalek osagarri modura, hainbat, ekimen egiten, saiatzen gera egiten, lagungarri izan daitezkenak, ez? Coworking zerbitzua adibidez, momentu honetan ja dagoeneko eskaerak jasotzen ari gera, enpresekiko gertutasun hori lantzen ari gera, legealdi honetan baita ere, hor dago antolatu genuen enpresa eguna esate baterako, eta, lanbide heziketarekin egiten, izaten ari gera harreman jarraitua. Harreman horren ondorioz sortu zan enpresa lehiakortasunerako diru laguntzak egiteko proposamena, ez? Eta gaur onartzen deguna da diru laguntza hori eman ahal izateko ordenantza. Helburua da jarduera berritzailea sustatzea enpresetan, gure herriko enpresetan. Eta hoi alde batetik eta beste alde batetik baita ere balioan jartzea lanbide heziketa bera. Lanbide heziketatikan sortzen den prestakuntza eta jakintza gure herriko enpresen eskura jartzea. Proiektu hau ez da berria, hau egin izan du da leheno ere, baina udalak momentu hontan bultzada bat eman nahi dio. Gehienez ere, 50 langile dituzten enpresei zuzenduta dago, baloratzeko irizpideak ordenantzan bertan agertzen dira, eta finantziazioko gehieneko kopurua izango da 3.000 euro edo kasuan proiektuaren kostuaren 75%. Eta hoxe neukan esateko. Bueno, guk ere kontsideratzen pasu positiboa dela, eta bereziki pozik gaude deialdi honek izan duen garapena eta eztabaidagatik ekonomia batzordean. Hontan posible izan dugu ekarpenak egitea, elkarlan batean aritu gea apur bat deialdi hau kudeatzen, eta bereziki azpimarratuko nuke gure ekarpenik handiena akaso izan dela hasiera batean zuen izaera oso industrialetik izaera zabalago bat ematera, zerbitzu berritzaileak ere sartu ditugunean lagundu daitezkeen ekimenen artean. Gure irudiz horrela askoz ez egokiago hartzen ditu ekonomia berriak, eman dazun eta beste ekonomia batzuk, nola ekonomia kreatiboak, sortzaileen ekonomiak, teknologia berriak ekartzen dituzten zerbitzu berritzaileen alorra ere bai pixka bat hasierako dokumentuan bazter batean gelditzen zen, eta gehiago prototipo eta industria tradizionalaren ikuspegitik sartzen delako. Azpimarratu berriz ere, elkarlana deialdi honetan, eta hori positiboa da, holakotan, nolabait Tolosako eta Tolosaldeko ekonomia bizkortu eta sendotu nahi dugu eta aldi berean enplegua sustatu. Bai. Aldeko botuak, aho batez onartu da. Seigarren puntua, 2018/6 kreditu aldaketa gehigarrien hasierako onarpena. Bai, hemen argibide bat, 6, 7, 8 eta 13 puntuak, kredituei dagokienez batera, argituko ditugu orain. Jokin Azkuek esplikatuko ditu, danak batera. 6, 7, 8 eta 13. Diru laguntzen eranskina baita ere. Aipatuko ditut nahi duzute, o? Bale, bai. Seigarrena da irakurri duana, zazpigarrena da diru laguntzen eranskinaren aldaketaren onarpena, zortzigarrena konpromiso kredituen eranskinaren aldaketaren onarpena, eta hamairugarrena dia hainbat kreditu aldaketa, kreditu txertaketa, kreditu gehigarriak, eta, bueno, horiek, bueno, 13. puntua da bakarrikan horren berri emateko, ez da bozkatu behar. Bai, arratsalde on denori. Hasteko esan behar, lehen esan bezala, eztabaidarako zenbait puntu batera tratatuko dire herritarrentzat, errazago dalako jarraitzeko, ze bakarrik da prozedura administratiboak eskatzen duelako bide bat edo beste hartzea eta horren arabera planteatuta daude gai zerrenda, baina ulergarriago izateko, espero behintzat, era zabal batean, aurkeztuko ditugu. Batetik, aipatu beharko genituzke, 7 esparru lantzen ditugula, kreditu aldaketa honetan, eta banan-banan joango naiz zehazten, importanteena, garrantzizkoenak. Badira txiki batzuk, ez ditugunak aipatuko, ze xehetasun oso txikitan sartuko ginake eta nahasteko izan liteke. Aurreneko izango litzake generoaren berdintasuna eta kirola sustatzeko proiektuk. Horretan generoaren berdintasunerako programak garatzeko da, urtero burutzen direnak dira, aniztasuna jarduerak hain zuzen ere, eta kreditu aldaketan jasotzen dira lehengo urteen bezala guztira, 5.000 euro dira. Kirolaren sustapenerako eta Tolosalde eskualderi proiekzioa eman nahian, emakumeek gidatuko duten trainerua abian jarriko da. Horretarako Tolosaldeako udalek biztanleko 0,50 zentimo jarriko, o berrogeita hamar zentimo jarriko dute. Guztira Tolosa jarriko ditu 10.000 euro. Bigarrengo esparru izango litzake garapen ekonomikorako proiektuak. Hor dugu Babarrun kofradiari, 5.700 euro emango zaizkio, bere urteko jarduera burutzeko. Beste programa bat, lehendik datorna, eta da berriz proiektuarekin aurrera jarraituko dugu, konpromiso horrekin, eta horretarako, aurreikusten dira 11.350 euro. Ia da, 7 dendak parte hartzen dute honetan, da espero dugu urte bukaerarako beste 2 gehiago egotea. Oria Burun, coworkingeko proiektua aipatu da, Emari deiturikoa, eta hori abian jartzeko azken ukituak egin behar dira eraikuntzan, zenbait vinilo eta zenbait altzari jarri. Horretaz aparte ekintzaileak sustatzeko deialdia abian da, hori gizarteratu da eta horretarako diseinatuta dagoen komunikazio plana burutzeko bitartekoak jarri dira. Guztira, 29.000 euro jarriko dira honetarako. Hirugarrengo esparru izango litzake kulturaren sustapenerako proiektuak. Erraldoi eta buru handien konparsari 10.000 euroko diru laguntza izenduna o zuzena emango zaio Japonera bidaia egin dezan. Han aukera izango dute Tolosako kultura eta beren jarduera hedatzeko. Laugarrengo multzoa izango litzake alde zaharraren birgaitzea, berpiztea. RC2 eremua garatzeko azken eskuraketa burutzen du udalak. Falta den handiena dau, hain zuzen ere, Oiarbide ostalaritzako eraikuntzan dagoen erantsitako hegoaldeko eraikina. 3 solairutako eraikina. Eraikuntza hori eskuratzeko gehienezko kreditua jartzen da, 420.000 euro. Erosketa hau burutuz gero, falta zaigu Oiarbide parean Erribera ondoko horma eraikitzea. Egun proiektua prestatzen gabiltza. Hori burutu ondoren prest egongo ginateke proiektu hori abian jartzeko eta aurreikusitako etxebizitzak burutzeko. Bosgarren esparrua izango litzake mugikortasuna eta ingurumenaren esparruan hobekuntzak egitea. Argiztapen publikoan hobekuntzak egingo dira. Horretarako diru laguntzak jasotzen ditu udalak eta diru laguntzak kudeatzerakoan burutzen dugu ohiko legez diru kreditua. Kasu honetan alde zahar osoan LED sistema jarriko da eta baita ere Berazubin. Horretarako 85.000 euro inguru inbertituko dira. Bestetik dugu Elosegi parkean hobekuntzak burutuko dira. Orain abian jarriko dira hobekuntzak parkearen gailurrean dagoen miradorean. Eta ondoren eremuan dagoen itxitura birgaituko da. Zenbait lekutan apurtuta baitago. Azken honetarako 46.000 euro jarriko ditugu. Bestalde, Tolosako pasealekuetan mugikortasuna eta irisgarritasuna hobetzeko, zuhaitz ondoetan dauden zuloak estaltzeko plana abian jarriko da, eta horretarako 48.000 euro jarriko ditugu. Bestalde, hiri auzoen dinamizaziorako proiektuak burutuko dira. Kasu honetan, Amarotzeko bizilagunentzat auzo-etxe deituriko eraikina birgaituko da eta osasun dispensarioa ere bai. Proiektu horiek garatzeko auzotarren partaidetza ezinbestekoa izan da. Guzti honetarako, 784.815 euro jarriko ditu udalak. Landa auzoetan zenbait proiektu garatuko dira. Kreditu honekin Bedaio auzoan herriguneko errepidea konponduko da, aparkalekuak burutuko dira eta argiteria berrituko da. Guztira 153.000 euro inbertituko dira bi urtetan, aurten eta datorrengo urtean. Beste landa auzoetan ere zenbait ekimen burutuko dira, horiek ere auzotarrekin adostuz. Aldaban aparkaleku bat eraikiko da. Urkizun parkea birgaitu eta elkarteguneko leihoak konponduko dira. Eta azkenik Urkizun errepidea asfaltatuko da. Seigarren atala izango litzake etxebizitzen alokairua indartzeko azterketa. Alokairua sustatzeko datorren deialdia egin aurretik etxebizitza hutsen diagnostikoa egin nahi dugu. Sakonean ezagutu nahi dugu nola animatu etxe jabeek etxebizitza hutsak alokairuan jar dezaten. Diagnostiko hori egin bezain laster diru laguntza deialdia abian jarriko genuke, azterketa hori abiaburu hartuta. Azterketa hau egitearen eskabidea EH Bildutik etorritakoa da eta guk begi onez ikusia. Guztira 60.000 euro jarriko dira. Eta azkenik, gizarte zerbitzuetako esparruan larrialdietarako diru laguntzak. Urtea amaitzeko aurreikuspen hau egiten dugu orain arteko bilakaera aztertuz. Kreditu hau beharko dugu diru sarrerak bermatzeko eta gizarte inklusioa bermatzeko. Guztira 28.500 euro. Eskerrik asko. Bueno, badau, ogasun batzordean azaldu genuen kreditu aldaketa gehigarren horren inguruan bagenituela kezka batzuk, eta ez zertarako erabiliko den diru hori, horretan ados gaude, bai bi laguntza konkretuen gestio moduaz bagenuen kezka. Eta hain zuzen ere, taki emango zaio, tainero hori emango zaio diru laguntza, eta buru handien konpartsari ere emango zaiena. Iruditzen zaigulako, eta gu alde gaude jakina, emakumeen kirola sustatu eta bultzatu egin behar dela, hortan ez dago dudarik. Argi dugu Tolosako kultura mundura atea behar dugula, eta bi ekintza horiek horrela lortzen dute. Dena den, iruditzen zaigu azken finean laguntza horiek hauek eman direla gobernua borondatea izan duelako. Baina gobernuak borondaterik izan ez balu ez zirela emango. Ez dagoela araututa holako laguntzak emateko prozedurarik Tolosako udaletxean. Eta iruditzen zaigu beste udaletxe batzuetan bezala, hemen ere martxan jarri beharko genukeela holako prozeduran bat, oiz kanpoko jarduera hauek diruz laguntzeko prozedura ahalik eta objektiboena abian egon dadin, eta ez laguntza ematea, ala ez ematea uneko gobernuaren borondatearen menpe egoteko. Horregatik abstenitu ginen, ogasun batzordean, kezka hori genuelako eta kezka hori azaleratu nahi genuelako, baina hemen osoko bilkuran aldeko botoa emango dugu. Bai, egia da, ogasun batzordean, kezka hori azaldu zala, eta egia da, saiakera egin dezakegula ohiz kanpoko jarduera horietarako nolabaiteko ordenantza bat egitea, ez? Nik zalantzak baditut, ze gehiegizko ordenantzak eta gehiegizko mugak jartzen baldin badizkiogu bere buruari, gero zailtasun handiak izaten dira, ez? Eta horregatik ez dakit ez da egokiago ezohiko horiek, batzordean bertan azaltzea, bakoitzak, bere motivazioak ematea eta beste era batea onartzea. Zalantzak dira, modu guztietara hitz egingo dugu eta irekia gaude. Bueno, ez dakit, zuek, nahi bal-, osea, egokiena da banan-banan bozkatzea, eh? De acuerdo? Bueno, orduan seigarren puntua, osea, 2018/6 kreditu aldaketa, aldeko botuak, aho batez. Zazpigarrena, diru laguntzen eranskinaren aldaketaren onarpena, aho batez. Eta zortzigarrena, konpromiso kredituen eranskinaren aldaketaren onespena, aho batez. Bueno, bederatzigarren puntua, itxitako ekitaldiko fakturen onarpena. Bai, faktura hauek dira 2018 ekitaldi honetan jaso direnak, bai, baino 2017ko ekitaldiko data dutenak. Horregatik osoko bilkuratikan pasa behar izaten dira. Ba. Bueno, aldeko botuak? Aho batez. Bale. Gero, hamargarrena, hiri autobusaren tarifen onarpena. Bueno, herri garraio zerbitzua lehiaketara atera zuen udalak, pixka bat, kokatzeko gaia, martxoaren batean, gobernu batzordean, kontratazio prozedura onartu zen eta Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratu. Lizitatzaile bakarra izan genuen, Kuadrabidean SL, apirilaren 26ean adjudikazio proposamena egin zuen, kontratazio mailak eta, dokumentuen errekerimenduak eskatzen dituen 10 egunak itxoin ondoren, maiatzaren 10ean gobernu batzordeak ere, adjudikazio proposamena egiten du, ez? Kontratuaren iraupena izango da urtebetekoa, ja jakina denez eta argitaratu denez, eta 6 hilabetez luzatzeko aukera izango da. Adjudikazioa, jakinarazten den egunetik 15 lan eguneko epea utzi behar da kontratua formalizatu ahal izateko. Eta epe muga horretan, beste lan batzuk, aurreratu behar dira. Tartean baita ere tarifak onartzearena, eta hori da gaur egingo duguna, tarifak onartu. Tarifak, lehen zituen onura berdinak mantentzen ditu, aldaketa bakarra da bono sistema batetik txartel sistema batera, pasatzen gerela, prezioa mantendu egiten da, bidaia bat, 0,70 zentimo eta txartelarekin 0,32. Diktamenean azaltzen dan, modura, txartelak 3 euroko kostua izango du, baina fidantza moduan emango da, horrek esan nahi du, gehiago erabili, ez baldin bada gehiago erabili behar txartela, eta baldintza egokian baldin badago noski, bueltatu litekela eta dirua itzultzen dela. Eta txartela kargatu ahal izango da autobusean bertan, 5 euroko multiploarekin, ez? Baita ere aipatu 4 urtetik beherako haurrak, Kargatu behar ez duten txartela izango dutela urbanoa erabilia ahal izateko. Bale, Cristian, zerbait zuek? Bueno, aldeko botuak, aho batez onartu da. 11garrena, 2018ko aurrekontuaren lehenengo hiruhilabeteko exekuzioaren berri ematea. Zer behar duzu? Ah, tori, tori. Lasai, lasai. A ber, printzipioz, azalpen guztiak ogasun batzordean emanda daude, lehenengo hiruhilabeteko exekuzioaren berri ematea, dena normal joan da, eta horrekin batera ordainketen batez besteko epea betetzen da, bai Tolosako udaletxean, bai izaera administratibo duten entitateen artean. Hori da 11garren puntua. Eta, bueno, 12garrena, Begoña, ez dakit zuk esango duzu izenburua edo, ne? 2017ko aurrekontuaren likidazioa. Hau ere, ogasun batzordean azalduta dago. Txostenean batez ere deigarriak dira 10garren puntua, hau da aurrekontuaren emaitza, eta positiboa izan da, iaz bai, doikuntzaren baino lehen eta bai ondoren, eta gero, 11garren puntua da diruzaintzako gerakina. Positiboa izan da eta geratzen da gastu orokorretarako gerakina, 9 milioi, sei eta piko, gastu horiek aurrera egiteko. Honekin batera dago beste txosten bat, eta da egonkortasunaren txostena, eta hemen egin da bakarrik administrazio izaera duten entitateen artean. Hau da, Tolosako Udala, Iurramendiko erakunde autonomoa, Erreten Gibel eta Tolosa Lotzen. Txostenean agertzen da helburu guztiak betetzen direla, bai aurrekontuen egonkortasuna, bai finantzen iraunkortasuna eta bai gasturen araua. Horrek esan nahi du aurten ez dela beharrezkoa egitea inongo plan ekonomikorik. Administrazio izaera ez dutenak, diagnostikoa eginda dago, baina azalpen guztiak emango dira kontu orokorrarekin batera. Lotzenen kasua, emaitza, txarra da edo negatiboa da, baina erantzuna ja emanda dago, gaur justu eman dugu erantzuna, horrekin ja bukatzen da, eta beste sozietateen kasuan, osoko bilkura horretan emango dira azalpen guztiak. Norbaitek zerbait adierazi nahi du? Jakinarazi egin behar zian bi puntuak, beraz ez dira bozkatzen, ez da? Begoña? Ez, horiek dira jakinarazpenak, besterik ez. Bai, da plenoa jartzen da jakinen gainean eta punto. 13garrena ja horren berri eman duzue, orduan 14garrena alkatetzako dekretu hauen berri ematea, 2018ko apirilaren 1tik 30era. Eta hor sartzen dira 2018ko 651tik 878ra. Ezer ez, bueno. Hurrengoa da, jarrita dago gai zerrendan EH Bildu taldeak aurkeztutako mozioa, ekainaren 10ko giza katearen ingurukoa, baino horren inguruan dago mozio transakzionatua. Eskerrik asko, Zanarro. Ekainaren 10ko giza katea. Euskal Herritarrok gure etorkizuna erabaki ahal izateko egungo marko juridiko politikoak ezartzen dituen oztopoak nahikoa ez eta egungo markoa are eta murritzagoa nahi dutenek gure erakundeak jo puntuan jarri dituzte. Herritarren oinarrizko eskubideak urratzeko inolako erreparorik gabe. Katalunian aplikatu du Espainiako Estatuak aurreneko 155. Artikuloa, baina Hego Euskal Herrian ere aplika dezake. Argi dugu, epe luzerako elkarbizitza bermatzeko ezinbesteko baldintza dela erabakitzeko eskubidea gauzatzea. Elkarrekin, etorkizun demokratiko, justo eta duina eraikitzeko bidean, inoiz baino argiago dagokigu askatasunaren eta eskubide zibil eta politikoen defentsan elkarri eskua ematea. Hain justu, ekainaren 10eko gizakateak balio behar du adierazteko herri hau ez dagoela prest atzera egiteko bere asmo eta helburuetan, aurrera egiteko determinazioa duela. Halaber, etorkizuna elkarrekin eraikitzeko borondatea erakutsi behar du mobilizazioak. Horrek posible egingo duelako mugak eta oztopoak gainditzea eta urrutira ailegatzea. Erabakitzeko eskubidea badugu eta arrazoiak ere soberan ditugu. Gauzatzeko ibilbidea elkarrekin adostea dagokigu orain. Eta hori guztia guztion ardura da. Herri bezala jarduteko garaia da elkarrekin. Ezin baitugu aukera historiko hau galdu, ezin gara geldirik geratu. Hori guztia dela eta Tolosako udalak dei egiten die Tolosarrei ekainaren 10ean gure esku dago ekimenak antolaturiko giza katean parte hartzera. Bale, hau da EAJ eta EH Bilduk adostu duten mozioa eta gaur hona udaletxeko pleno honetara ekartzen deguna. Bueno, gure aldetikan behintzat, ba. Lasai. Bueno, erabakitzeko eskubidea bere horretan, ez da existitzen, ez? Ez marko politikoan, ez da ere zuzenbide konstituzionalean. Guk autogobernuaren ponentzian behin eta berriz eskatu dugu Gernikako Estatutuaren eguneratze eta hobekuntza eta horren proposamen artikulatua Eusko Jaurlaritzari aurkeztea tokatzen zaio, eztabaida produktibo bat lortzeko denen artean. Horregatik, mozioaren aurka bozkatuko dugu. Mila esker. Barkatu. Bueno, gure ustez erabakitze eskubidea existitzen da pertsonak garen neurrian. Hau da, robotak ez garenez gero, sentimenduak eta adierazteko eskubidea daukagun neurrian erabakitzen dugu. Eta gainera eskubide hori intrintsekoa da gizakian. Herri bezala gure eskubidea da herri moduan izan nahi duguna adierazi eta egikaritzea. Gizarte bezala eskubide demokratikoa da herritarrek beraien buruaz erabaki, beraien egunerokoa eraiki eta beraien etorkizuna lantzea. Beraz, eskubideen egikaritze batez ari gara hemen hitz egiten. Herri moduan, gure herriak sujeto politiko, historiko, kultural moduan duen eskubide bat lantzea eta praktikan jartzeaz ari gara hizketan, eta herritar gisa, pertsona gisa dugun eskubide demokratiko bat gauzatzeaz ari gara. Eta hori gutxi ez, eta parean hori ukatzen digun izaera erabat antidemokratikoa, atzerakoia, murriztatzailea duen estatu baten aurrean gaude. Estatu diogu gobernua aldatuta eta gobernuan egon daitekeen alderdia aldatuta ere, egoerak berdin jarraitzen duelako eta euskaldunok euskaldunok herritar gisan eta herritar gisan ditugun eskubideak errespetatzen ez dizkigutelako, izan batzuk edo besteak. Horregatikan, adibideak gaur egun argiak dira, 155 daukagu martxan oraindik Katalunian. Egin beharrekoak eginda, hauteskunde berria deituta, Puigdemont ez zan pertsona bat, presidente jarrita ere, oraindikan 155ak martxan darrai. Lege eta eskubideak urratzen dizkigute eta gure autogobernu famosoa behin eta berriz urratzen dute. Etxebizitza legea, frackinga, mila lege daude konstituzionalean, ebatzita eta inpugnatuta, eta gure herritarren eta gure etorkizuna eraikitzeko, gure eskubideak bermatzeko lege asko daude murriztuta estatu honen ondorioz edo estatu honen jarrerarengatik. Normalizazio politikoan mila dira adibideak ukatzen dizkigutenak gure eskubideak, gure herritarren eskubideak, eta hor mahai gainean jarri nahiko nituzke presoek dituzten eskubideen urraketak nola pairatzen dituzten egunetik egunera, preso zein senide. Aniztasunaren ukazioa da Espainiar estatua. Aniztasunaren ukazio garbia da Espainiar estatua. Estatu zentralista bat da, txuri-beltza Berak bakarrik nola eraiki behar duen bere etorkizuna guri inposatzen diguna. Eta korrupzio endemiko bat duena. Eta estatua diot, eta ez PP alderdia, estatua diot. Hor daudelako beste batzuek ereak eta bar ere, Andaluzian eta bar. Eta ateratzen ez dianak. Beraz, argi daukagu estadu honekin, Espainiar estatuarekin, ez daukagula etorkizunik gizarte moduan. Izugarrizko lastrea da, baina argi dugu gure eskubidea dala herritar gixan gure etorkizuna guk geuk eraikitzea. Horregatikan, gaur mozio hau aurkezten dugu, mozio hau eskutik aurkezten dugu, gogorra egiten zaigu aldi berean aurreko astean EAJk ikustean nola estatu honen ordezkari dan PP gobernu korrupto, lapur eta postfrankista honekin oraindik aurrekontuak adosteko gaitasuna izan duen bere hitza jaten, 155a jomugan jarriz eta azkenean 155 martxan darrai eta aurrekontuak babestu dituzue, gogorra egin zait eta egin zaigu, baina aldi berean argi dugu eta gure esku horretan eredugarria da, desberdintasunak desberdintasun herri bezala erantzuteko beharra eta gaitasuna erakutsi behar degula ordezkariok eta herritarrak hori eskertzen dutela. Horregatikan gaur hemen pozten gea elkarrekin hau aurrera ateratzeaz, pena aho batez ezin atera izateaz, eskubideetaz ari gealako hizketan eta eskubideak gauzatze hortan denok guztiok egon beharko ginakeelako, gero gauzatuko da eta bakoitzak erabakiko du zer nolako etorkizuna eraiki nahi dun, Espainia ilun honetan edota bestelako herri bat eraikitzen, baino pena izan arren, iruditzen zaigu gaur hemen gauden guztion artean bat izan ezik alde bozkatzea inportantea dela. Horregatikan mozio hau aurkezten dugu eta EAJrekin batera EH Bilduk edo elkarrekin aurrera aterako dan esperantzaz, eta nola ez, gogoratu eta animatu herritarrei ekainaren 10ean, parte hartzeko, izen emateko eta sinisteko gure etorkizuna guk geuk eraikiko dugula, inork ez digula eraikiko. Bai, nik ez naiz beste konsiderazio batzuetan sartuko eta mugatuko naiz mozioan testura, ze hemen gogorra hitza, ze adostea mozio bat eta gero publikoki esatea, hori gogorra egiten zaigu, ez, afirmazio hain rotundoarekin, hemen herri honek egoera gogorra asko izan ditu bai, Orduan luze emango luke, ez dut uste kontua danik ez da ere legebiltzarreko auto ponentziaren inguruko debateak honuntza trasladatzea, eta uste dut, gure egitekoa dala hemen mozioak, eta hortarako ekarri dugu gainera esaten duenaren inguruan hitz egitea, ahal baldin bada era positiboan, hori baita kontua. Guk esan nahi genduna da, erabakitzeko eskubidearen aldarria, herri honen erabakitzeko eskubidearen aldarria, ez dala gaurkoa, aldarri horren inguruan herri honek egin du bere ibilbidea, ez? Baina bada alderaketa bat azken urte honetan gertatzen ari dela, eta da gure esku dago ekimena, eta alderaketa hori azpimarratu nahi nuke herri ekimen baten eskutik datorrela, eta horrek garrantzia handia dauka. Herri ekimen bat da, eta herri ekimen horri lagundu nahi baldin badiogu, uste dut herri ordezkari garenok ere horri laguntzea eta babestea oso importantea dela. Eta horregatik, batetik edukiarekin, mozioaren edukiarekin bat egiten degulako, eta lehen esan duten bezala herri ekimen horiek babestea, importantea delako bat egingo dugu mozioarekin. Bale, bozketa orduan. Ui, bale. Aldeko botuak, aurkako botuak, mozioa onartu da. Eta azkeneko puntua, galderak eta eskaerak. Ni ez harritzeko izango, baina klinikako langileen ingurun hitz egin nahi nun. Lehenengo eta behin aipatu nahi nun, zoriondu nahi duela langileek eman dute, klinikako langileek eman duten burruka. Azken finean ulertze dula egoera gogorrak diala, baina fruituak ematen dituztela ere bai. Oraindikan lotzeko daude gauza asko, baino fruituak emateko aukera asko ditula, ez? Beste alde batetikan gogoratzea ere bai, klinikako langileen lan baldintzak, hobetzea ez dutela, Tolosaldeako osasungintzako egoera konpontzen, bere kalitatea ez dala oraindikan beste eskualdetan ematen dan kalitate berdina, eta gure aldetikan jarraitu ingo deula kudeaketa hoi publikoa izan arte. Honen haria ere bai gogoratu nahi nun, apirilak 24en hemen langileek, EH Bildun bidez, mozio bat sartu zuten. Hemen onartu zana beste mozio bat izan zan, EAJk aurkeztutako beste mozio alternatibo bat. Eta bai badakigu beste udal batzutan, langileek aurkeztutako mozio horiek onartutakon, osasun sailari jakinarazi ziotela, langileek zeuzkaten eskaerak, eta erantzuna jaso dutela, udal horietan erantzuna jaso dutela. Nahiko genuke jakin ea Tolosako udala jaso duen erantzunik. Eta jaso baldin badu, ze nolako erantzuna izan dan. Guk aurkeztutako mozioaren erantzuna? Ez dugu jaso. Hori da baldin bada galdera, ez dugu jaso. Barkatu, bideratu zen osasun sailera? Normalean bideratzen dira, onartzen diren guztiak. Bai, nik bai jakin nahiko nuke, azkeneko, bueno, Erretengibel da alde zaharreko garapena eta sustapeneako, batez ere arkitektonikoa, bermatzeko, indartzeko elkartea, sozietatea. Ez dakit, azkeneko legealdian egia esan ez da askotan bildu, azkenekoa ulertzen dut iaz bildu zala, bertan, diru laguntzak emateko ordenantza edo araudia aldatzeko proposamen bat mahai gainean jarri zan, eztabaida gai zegoen, ari naiz hitz egiten 2017az, hamazazpiko gainera lehenengo 6 hilabetekoaz ulertzen dut, denbora pasa da, alde zaharra herri honen bihotza dala inork ez du auzitan jartzen, komertzio kopurua, bizitza, daukan garapena eta maitatu eta indartu egin behar da, dauzkan, alde zaharrak dituzten arazo eta problematika guzti horiek, tentuz landu behar dira, irisgarritasun arazoak, etxebizitzen IT faltak, zahartzaroa, egoera, bertako pertsonen, egoera sozioekonomiko eta baita, osasun eta adin, arazoak, eta abar, eta abar, eta abar, ez? Erretengibelek, hortan lagundu izan du, eta laguntzen du, badakitelako martxan jarraitu badagola, baina hor bazegon diru laguntza bat, diru laguntza lerro bat, zeina berprentsatzea ikusten zan, ez zelako erabat, xahutzen, eta abar, eta abar, denbora dexente pasa da, eztabaida hoi zertan datzan edo dagoen ez dakigu, ze guri behintzat ez zaigu komunikatu. Gero ez dakit kontuen berri eman den edo ez, ulertzen dut eman beharko litzakela, baino hori baino gehiago preokupatzen diguna da, berdin zaigu, eztabaida hori hirigintzatik eman behar bada, Baino ulertzen dugu alde zaharrari atentzio gehiago jarri behar zaiola, eta zentzu hortan, eztabaida pendiente horri eutsi behar zaiola, beste batzuei eutsi behar zaien bezala, ez? Orduan, ez dakit horren ingurun nola daukan informazioa, eta iraganeko kontu badan, zertan datzan. Ekainaren hasieran bazan asmoa Erretengibel bat egiteko, por cierto, Erretengibel gainera baita ere da soziedade publiko bat, mahai gainean jartzeko, eta hor, badakizute soziedade publiko guztien gainean, ari geala hausnarketa sakon bat egiten udaletxean, modu guztietara, jasota dago, eta, ondo iruditzen baldin bazaizue, Angel Urangakin, teknikariakin beakin komentatuko dugu. Bai, baina nahi duguna da, esan nahi dut, eztabaida hau, ja, urte bete hasi zala, mahai gainean jarri zala, teknikaria jarri zuen gaina, mahai gainean, eta zuen ardura da lehenago eutsi behar izatea, edo, esan nahi dut, erantzunak Bai, lehenago eman behar ematea. Guk badakigu zein dan gure ardura, eta aritu gea hortaz, horretik esate dizut, hitz egingo degula, galdera erreguen, tartea da. Galdera edo erregua egin duzu eta erantzun dizut, ez dago egongo gea Angelekin eta komentatuko dugu. Barkatu, uste dut nere eskubidea dela hitza hartzea eta zuei galdetzea eta erantzuna jaso dut, baina interpelatzea arazotzat ikusten baldin baduzu, barka. Ez dut arazotzat ikusten, ez, erantzun dizut, eta komentatu dugu eta kito, osea, ez dala erantzuna bertan eman behar danikan, baizik eta hemen aurkezten da gaia, nahi baldin baduzute, eta gero komentatuko dugu. Besterik? Bai, badaukat beste gai bat, azken hilabetetan nahikoa present izan duguna mahai honetan. Gero zuk ere aipatu duzu, Olatz, autobus ere urbanoaren zerbitzua konpainia aldaketa badakigu ekainaren 11an sinatuko dela okerrik ezean, kontratu berria Kuadra Bidanekin, eta bueno, zerbitzua ematen hasteko asmoa hile bukaerako, ekainan bukaerako edo. Bueno, espero dezagun zerbitzu ematen hastea eta tartean egon litezkeen arazoak bideratzea Tolosako herritarrek bere hiribus zerbitzua ehuneko ehunean erabili ahal izan dezaten. Prozesu honetan guztian guri beste kezka bat sortu zaigu, eta aurreko batean langileen ordezkariekin izan genuen bileran mahai gainean jarri genuena, eta hain zuzen ere beharrezko ikusten dugu hiribusaren kudeaketa ereduen ingurua gogoeta bat egitea. Izan ere, badakigu, oraingo kontratu hau epealdi baterako da, urte terdiren bueltan, badakigu ere beste kontratu bat aterako balitz Europa mailan publikatu behar dela, eta horrek badauzkala zailtasun batzuk, eta guri iruditzen zaigu badela garaia udal honek pentsatzekoa ea zerbitzu hori zuzenean udal langileen bidez kudeatzea ez ote izan ditekeen egokiagoa. Horregatik, eskertuko genuke udal gobernuak egingo balu azterketaren bat, aukera horren inguruan, zein izango litzakeen aukerarik egokiena udal honentzako bai ikuspegi ekonomikotik, baina baita ere ikuspegi sozialetik, Tolosako hiribusa kudeatzeko. Eta azterketa hori egitea edo bere baliabidez, eta bere baliabideaz posible ez baldin bada, teknikariak hankarga handiegia dutelako, kanpoko enpresa baten laguntzaren bidez. Bai, gure asmoa izango litzateke, San Juanetarako, urbanoa martxan egotea, eh? Ze gutxieneko zerbitzuak bestela ez genituzke, bueno, ez, gutxieneko zerbitzuak ez dakit izango genituzkeen festetarako eta horrek arduratzen gaitu. Eta azterketaren inguruan Iñaki aipatu duzunarekin, bueno, hitz egingo dugu, barne baliabideekin era posible dan, azterketa hori egitea. Besterik? Bai, amaitutzat emango dugu osoko bilkura. Mila esker denori. Tarte hau Tolosako Udalak babestu du.